Ongietorriak sarean zearen 13. denboraldira, ongietorriak sarean zearen 351. Ediziora. Edizio hau pizkat, aldaketak izango dituen edizioa izango da. Ez dira denboraldi osorako aldaketak izango, hau da, gaur entzungo duzuena ez da, espero dugu denboraldiaren formatua izango, batez ere gure kolaboratzaileren bat ezin duelako hemen egon pasaden denboraldian izan genuen arazo ia ezberdinekin gaude, beraz saiatuko gara programa aurrera eramatea, baina entzun duzuenez bezala, Borjar Bosa ezin du hemen egon, bai gaur, azken asteetan programa prestatzeko, beraz ez daukagu bere zenbakiak, ez daukagu bere ahotsa gaur, baina bideoan ikusi dezakezuenez, ordezkoa daukagu eta gure programazio normala, ohiko programazioa aurrera doa teknologiari buruz hitz egiteko. Egia esan da gaur, saituko gara alde batetik udaren laburpen txiki bat egiten, berrien atalan batez ere Apple buruz hitz egiteko aukera izango dugu, normalean iraian protagonista izaten direlako, beste partetik ere, gaizka hemen daukagunez, bideojokoi buruz pizkat hitz egiteko tartea izango dugu eta azken aurkezpenei buruz ere hitz egingo dugu. Gurekin bat egin nahi baduzue, hemen hasten dugu sarean zehar. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Sarean zehar honetan, esan bezala Gaizka Carmona izango dugu berrien atalan, arratsaldeon Gaizka. Arratsaldeon Inigo, zer da hau, hemen ekatzen dituzun pertsonak aurkezpenean ez aurkeztea. Zer da hau, sarreran aurkezten dira pertsonak. Ez barkatu, nire sarrera, ja duela urte asko sarrera editorializatua da, orduan sarreran esaten dut konkretuki sarean zearen iritzia. Inigo, oso zahartua zaude, nire sarrerak 5 eta 8 minutukoak di. Hemen ez ditugu horrelakoak egiten, hemen sarreratxoa eta programan komentatuko ditugunak aurreratzen ditugu. Gustatu zait, momentu honetan irrati historia bat kontatu dezakegu, gustatu zait orain 351 Inigo bat izenbakiak esaten, bai! 12 urte eta 13 denboraldi geroago, zu deskubritu duzula, sarean zearen musika oso ona daukagu. Bai, benetan pentsatu, azkenan pentsatu behar duzuen neu Gaming Roomen zaitzen azela beti, sartzen musika, nik esaten duan bezala eta ezagutzen hauan norbaitek hau entzuten ari bada, jakingo dagoela potencia de fuego, eta beti dekogu, potencia de fuego, eta gana aldatzen hori sintoniak gero eta mayor potencia de fuego izateko. Zein da arazoa? Benetan pentsatzen dodala, eta adibidez, berrien hasierako sintonia, hasierako atala, dela nahiko soft, nahiko arina. Eta adibidez, sarrerako musika, hor Inigok egin dauanan fade txikitxo hori segundo bateko, 2 segunduko edo, ikusari izan dozue, bideo ikusten ari bazarete, botan azela atzera, delako potencia de fuego máxima, esan nahi dut. Entzuten badozue Gaming Room ikusiko dozue hasieran egiten dugula beti tontakeri berdina eta dela droparekin bat astea, gure esan dezagun asteburuko festa hasten dala, bai? Gure asteburuko festa hasten da barikuen eta hasten gara droparekin bat. Orduan, entzun dudanean benetan potentzia badekola eta berrien sintoniak badekola teknazo nahiko potentea baita be, musika ona.
Ba bai, beste gauza bat esango dizut. Hemen, programa honetan, musika ona kudeatzen dugu 2013-tik minimo. Gainera... Minimo. Lehenengo sintoniak bere gauza zuten, eta, bueno, pizkat retro dira guretzat, eta hor, gure bihotxean lekutxo bat daukate, baina 2013-tik, eta gainera goratzen naiz, momentu, osea, nola gertatu zen hori, hirugarren denboraldiaren azken programetan, ez estudio honetan baizik eta Euskadi Digitaleko aurreko estudioan, grabatzen Mikel Carmonarekin. Badire urteak, Badire urteak, 2012-2013, topatu nituen musika horiek, eta esan nuen, hau, musika perfektuak dira, sarean zareko sintoniak izateko. Eta badirez. Eta daramatzagu ia 10 denboraldi, bueno, sintonia hauekin uste dut 5. denboraldi izango dela, eta guztira 9-10 urte musika oso guna jartzen programa honetan esango dizut. Egingo dugu flashback txikitxo bat, eta entzuten ari zareten entzat, eta baita inigoren txat egingo zaituet zar sentiarazi. A ber. Inigok esan dau, zarean zeharrek daukala 12 urte. Bai. 12 urte. Orduan, zeu pentsatu, bale? Konkretuki esango dizut, 12 urte betetzen dugula urrengo urriaren 15ean. Bai, orduan, izatez, neuk esango dizut, 12 urte. Segun zora bera, dekogun demoratik, 12 urte. Duela 12 urte. Ba, orduan, neu, hemen nagoala, egin dodaz 18 urte zodakizue, duela pare bat 3 hilabete do. Egin dodaz 18 urte, ora, ja naiz legala, oso ondo. Ba, duela 12 urte Inigok programa hau hasi ebanean, neuk nituen 6. 6, bai, horrela da. Orduen, zahar sentiarazteko momentua. Baina, barkatu, zenituen 6, baina ni 14 nituen. 14, bai Inigo, baina zahar sentiarazten nahi nik nituelako 6. Ikusten ari nautzazu orain 18 urtegaz, baina neban 6. Claro, zarean zeharen lehenengo edizioa argitaratu zenean, 3 aste geratzen zitzaidan 15 urte betetzeko. Osea, horrela zen kontua. Claro, jende asko esaten dio denean, esango dut, 12 urte daramatzala irratea egiten, esaten dute, zinezkoa da, bai. Claro. Esan bardot, eta markatu momentu hau, entzuleak, markatu dezaten, ni gertatzen jat, zehazki berdina. Ze, karo, neukasi neban, laugarren DBH-en, laugarren DBH asteaz batera, hasi neban programa. 15 urterekin. Exacto, 15 urte, beten duela, bi hilabete ziren, 15 urte beten dituela. Orduan, kutsu gara bera, bardin. Orduan bai, gertatzen jat gaur egun postgaming, gehien bat postgamingaren proiektuan, dekogula, jendea, badau jendea, dara mala podcastagaz, urte bat, 2 urte agian, badau baten bat daola egiten hor festa 3 urteen gatik, eta karo, jendea galdetzen dit, hori zenbat urte dituan, 18 urte dekodaz. Hasi zara gazte, bai, hasi zara oso gazte, dinondik, 3 urte dekodaz, jada, irratian, 3 urte, dramatzat. Bai. Nola, hasi zinan 15 urtegaz, no seke, 3 urte drama gaming room zarean. Horrela, hori da baita ere gaurko beta orokorrean denboraldi honeko helburua. Beitu nordeko gutxatean. Begira, Mikel Carmona daukagu Twitchen zuzenean. Esan dauka, hori da gure helburua denboraldi honetan. Denboraldi honetan zehar ikusiko duzue aldaketa batzuk izango ditugula, saiatuko gara berrien atalari leku pizka bat irabaztea, beste eduki batzuk, elkarrizketak edo izateko, eta beste edukiren bat egiteko tarte horretan, baina gure betiko formatua, eta azken urteetan hain ondo eta batez ere hain eroso egin dugun formatua mantenduz eta jarraituz.
Edukiak hasi baino lehen ere, esan behar dizuet, programa hau batzutan ikusgai egongo dela Euskadi Digitaleko Twitch akontuan, eta kasu honetan gaurko edizioan zuzenean gaude grabaketa hau ematen, eta haien artean, gure etxatean daukagu Borja Arbosa galdetzen egin diogun bere kolaboratzaile maitatuarekin. Zeuk esango diguzu. Zeuk esango diguzu, Arbosa, zeuk esango diguzu. Ez dut ulertu galdera asko. Uste dut, zehazki bere buruaren inguruan hitz egiten ari dela. Ah, vale, Uste dut. ez nuen hau ulertzen. Zango nuke. Dena den, Borja, badakizu bihotzean eramaten zaitugula. Borja, te queremos, lolo. Bai, horrela da. Eta espero dugu beti bezala urrengo sarean zearen. Hemen egotea eta berriak zurekin komentatzea. Hau esan da, berrien atalera sartuko gara eta konkretuki hasiko gara Appleko berriekin urte guztietan bezala. Apple bizpa hiru aurkezpen egiten ditu, bata izaten da iraian, beste aurrian izan daitekena, eta martxoan ere beste bat egiten dute normalean. Kasu honetan tokatu zaigu irailekoa, eta irailekoa iPhonean zentratuta dagoen aurkezpena da, eta haien artean nobedade nagusiena izan da iPhone 14 berria eta bere anaia iPhone 14 Plus. Bigarren hau 6,7 azpeteko tamaina irabazi du, eta baita ere suposatzen da egoitzen dela tamaina hori erabiltzaileen eskaeretara. Niri perturbek iruditzen zait 6,7 azpeteko mugikor bat oso handia dela. Ez dakit zu gaizkaz ze diosun. Zer uste duzu pentsatzen doala nik iPhoneen inguruan, zehazki? iPhoneen inguruan konkretuki guztiak akaban direla. Ez, Apple fanboy da inigo, bai, eta hori egia esan bar da. Eta Ertura zeite esplikado de egon maera. Uste dut Arbosa baita betala pizka... Kontorsionismoa egin gabe, Uste dut Arbosa baita betala pizkat Apple fanboy, baina horrez gain, bai, Applek gehienetan saltzen duena da durabilitatea, eta hori nik neuk konprobatu izan dut, dekodalako iPad bat, eta iPadak dekorako 6 urte. Bai. Eta ikusten da, doala astiro, doala zu ritmo, baina doala. Eta hori da, benetan, aipagarria. Baina zein gauza, iPhone eta zehazki Apple dela gero eta gehiago FIFAren berdina. FIFAk egiten dau Ctrl-C, Ctrl-V bere jokoarena, eta horrengo urtean saltzen dizu joko berdina. A ver, Ez baina eske, hileak fisika gehiago ditu. Bueno, kasu honetan iPhoneekin da, pantaiak pulgada gehiago ditu, eta kamerak megapixel gehiago ditu. Ez ditu nahi megapixelak mugikor batean. Osea, oso ondo daude benetan, atera ditu dalako argazki oso politak, eta 74 megapixel, eta 128 eta 256. Ba, eskin nahi duena da mugikor bat. Nahi badot kamera bat, 128 megapixelekoa, erosto kamera bat, 128 megapixelekoa, prezio berdinagatik iPhonea kostatzen dituelako 1.400 euro, azkena, puede ser? Izan leike. Dena den, egia da, azken urteetan berrikuntza handirik ez dela egon, gainera baitare, gauza benetan aldaketa mamitzuak direnak behin egin aldirelako. Hau da, Touch ID egiten duzu behin eta Face ID egiten duzu behin eta jazta. Ze gertatzen da, azkenean, hortengo iPhoneerako ez dutela gauza asko aurkeztu. Pasaden modeloetan gertatzen zen modelo horietara horietan jartzen zutela S, eta ja egin, esela nobedade handia, baina kasu honetan ez da horrela gertatu. Ze dino Borjak, txatean ez dodaran ikulertzen. Zaten da bere kasuan gehiago, zeo mi, orain lasaitasuna saltzen da bela, eta bi pausotara daudela bankua bihurtzeko. Bai, azkenean mugikor kompainia, osea, mugikorrek telefonak egiten dituzten kompainia guztien marketinga ezaugarrietaz
pizkanaka urrundu dira eta marketing hori dela beste baliotan. Esan nahi dut. Eske, ondo funtzionatzen da. Sartzen badirate mugikor bat ni izango banintz. Claro, gero diruak eta horrek guztiak aldatzen dizu gauzak ikusteko modua. Baina ni izango banintz izatez mugikor sortzaile enpresa, neok salduko nuke agian mugikor berri bat, RAM gehiago badeko, edo prozesadore hobe bat badeko, edo tamaina kapazitate gehiago badeko, edo sartzen badu mugikor bat, pantalla izan beharran pantalla normal, pantalla OLED, edo ertzio gehiagokoa, esan nahi zerbait kritikoa dana. Baina ezaugarri horiek agortu direnean eta ez daukaz... Baina gauza ez direzela agortu, jarraitzen dira agertzen mugikorrak 128 megapixelekaz eta gero eta handiagoak honek deko 128 gigako kapazitatea. Eta badauz 256koak eta badauz 6 gigako, 6 rameko, RAM 6 giga dutenak eta 8 giga dutenak eta prozesadore hobeak eta badauz gauzak sartzeko. A ber, kontua, nik pertsonak uste dut... Tranqui, un iPhone entzun dut. What? Tranqui, bai, eslogan hori erabiltzen du azken urtean Apple esanez, lasai ez dela puskatuko iPhone bat delako. Justo marketing hori uste dut ez dela oso zehatza. Justo hori ez. Apple kasuan, dena den ezaugarriei buruz uste dut jende askori berdin zaiola. Ez da nebre kasua. Baina esan nahi dut orokorrean jendeak uste dut gero eta gutxiago begiratzen dituela ezaugarriak ez direlako kritikoak. Daukasunean 128 giga mugikor batean ziurrenik ez duzu gehiago behar urrengo 5 urteetarako. Izan daiteke ez, baina nik esan aldotzut, hau dela nire 3. mugikorra, eta esan aldot, eta nik oso posik nago honegaz. Izan nahi dut, nik izan dodaz 3 mugikor Xiaomi. Zan neban Redmi 3, Redmi 6, eta hau dala Poco X3 Pro. Ni nau oso posik Xiaomigaz, eta funtzionatzen da oso ondo. Bai da egia, gero eta aplikazio gehiago instalatu, eta gero horiek kendu, horrek okupatzen dagoela kapazitate bat, ezin dozuna gero berreskuratu. Baina tamaina batetik aurrera, hori ez da izaten, arazo bat eta izaten dana da, azkenean, astiroago juten dela, edo arazo batzuk ematen dituela, edo dena delakoa. Redmi 3, bai izan neban arazoa, kapazitate gabe geratu nintzala, 32 giga ziturako besterik ez. Baina Redmi 6ak bazituen oraindik eta duela gutxi hartu nuen eta fabrika moduan berrestablezitun eban eta okupatuta egoan agian 20 giga 64tik. Orduan abiliziteken, baina oso astiro zioan. Eta mugikor honek badeko urte eta zerbait jada, izan ebalako pasadan urteko ustailean berri, eta baditu urte eta piku, eta doa perfectamente. Eta 128 gigabaitetik oraindik ez dekot ez da erdia okupatuta. Gaina deko dalako SD bat, berrenta mazaiko, baina hori da beste asunto bat. Gauza da, ez doa astiro, ez doa... Orduan, bai kapazitatea oso murriztua bada, izan daiteke arazoak izatea. Dekosun rama oso murriztua bada baita be, izan liteke arazoik izatea. Baina, momentu batetik aurrera, benetan aldaketa ez da beharrezkoa. Gauza zein da. Mugikor honek kostatzen duela, gutxi gara bera, uste dut, nik erosine bala, 200 euro, 210 gatik. Baina iPhone batek kostatzen dau 1.400, eta jendeak ez dakit zergatik, baina iPhone userrak edo dira mugikorrez gehien aldatzen direnak, eta ez dakit zergatik. Kontuan hartuta, azken mugikorren gastatu dituzula, 1.100 euro, erosiko duzu 1.300 euro gatik mugikor berria. Claro, nire torreak kostatzen ditu 1.100 euro. Urrengo mugikorra erosteko aurreko asaltzen duzu eta inbertsio hori azkenean urtero 200 eurotan geratzen da. Eta jarraitzen duzu dirua gastatzen. Dena den esango dizut niretzat iPhone bat erosteko argudioa izango litzateke justo kontrakoa. Hau da, iPhone bat erosten badut gaur egun badakit arazo barik edo gehienez bateria behin edo birritan aldatzen urrengo 8 urtetan
berria bezala funtzionatuko duela badakit. Bai, baina badikozu beti dagoan arazo berria. Konkretuki, nire pasaden iPhonea izan zen iPhone 6S, eta saldu nuen iPhone 6S hori iOS-eko urrengo bertsioa ja ez zuelako jasaten, pasaden, urte honetan, aurten izan da, eta mugikorraia 7 urte zituen. Aldatu nuen iOS berria ez zuelako, eta memoria, uste dut zela 16 gigakoa, ja oso motz geratzen ari zitzaiako. Baina 32 baita beda motz gaur egun. Horregatik, erosi nuen iPhone 8 64 gigarekin. Hori ja, bada... Eta badakit, mugikor hau 6 urte izan arren, beste 2 urte gehiago iraunduko zaidala, arazo barik. Baina badauz... Claro, en fin, hauek berosten ditut 200 euroen truke. Orduan, ez da hainbeste inbertsioa nire kasuan. Baina gaur egun, uste dut Apple ezaugarrietaz aparte, bere marketinga ez dela oso zuzena, baina egia da softwarea oso sendoa dela, eta orokorrean ondo tratatzen badire irauten dituzten telefonak dire. Neuk esango dotzut pare gauza, eta da lehenengoa izatez hori dela bi usuario bakarra, osea, izan aldozu, edo saldo dut nire riñoi bat erosteko iPhone berria, eta gero hori esan dozunazu saltzaren aurrekoa eta horrengo erostea eta horrela, eta kontsumismo bukle osoa gero eta gehiago, edo badoz pertsonak erosten dituztenak jada gama txikia duten iPhoneak. Zenik ikusi dodaz pertsonak iPhone 6 bategaz, eta zuk esango dozu iPhone 6 ondo dago eta ondo funtzionatzen dago. Eta arrazio emango dotzut, baina honek uste dut dituela 5 piku edo 6 megapixel, 6 pulgada, eta niri honestamente 4 megapixelko mugikor bat gaur egun ja txikia geratzen jat. Orduan, hori badago ez bat. Eta gainera, zuk esan dozuna, kapasidadarena, baina badago arazo bat, eta da, rama kapasidadeagaz bat etortzen dela. Badauz, 2,6koak, badauz, 474koak, badauz, 628koak. Orduen, gero eta kapazitate gehiago, orokorrean, RAM gehiago, berria dalako, baita be. Ez da beti, baina orokorra hori da. Eta gero, azken gauza ja esatearren, eta da, esan dozun, grazia gehiagin dit pentsatu da momentuan. Hori, Borjak komentatu da bana, tranqui ez un iPhone, ez da apurtuko. Badekot meme bat aurkitu nebana, duela denbora nahiko, eta da, jausten da Xiaomi bat, purtzen da pantalla. Eta ni siquiera, niri hau jauste izat, literalki 3 metrotatik bera. Se fundado que... A ver, da funda militar. Da funda militar. Baina hori da zehazki ideia, horregatik erosin eban. Orduan, esaten dozu, vale, jausten da Xiaomi, apurtzen da pantalla. Vale. Jausten da Samsung, esplotatzen dau. Jausten da iPhone, apurtzen da... jausten da iPhone. Jausten da Nokia, apurtzen da lurra. Eta jausten da iPhone, hiltzen da el dueño. Eta horregaz nahiko. A ver. Eta begira Borjak zer esaten dagoan. Gainera Appleko erosketak ez du, Appleko erosle arruntak ez du esogarrak behiratzen, zagarra parte. Hori egia da. Mugikorren funtzionan guzita, diru hori daukat esaten da, baina nik ikusi dut iPhone userrak kritikatzen pertsona batek erosi dagoelako Porsche bat. Ez duzu behar Porsche bat. Badeko zu beste hainbat kotxe dekona pizka bat. Claro, osea, zehazki, duzu Porsche bat behar. Nik badeko daz beste 1000 kotxe aukeratu aldituanak eta uterak errendimendu nahiko antzekoa edo ia berdina eta prezioaren erdiagatik. Deko zu iPhone bat eskuan. Ja. Zeren inguruan ari zara, claro, deko zu iPhone bat eskuan. Kontua da, ze iPhone daukasun eskuan. Dena den, estabe dau alde batera utziko dugu beste aurkezpenaren zati batzuk komentatzeko. Mikelek dino gura falta dela, non? Ez dakit. Ez dut ulertzen. A ber, gaizka. Behin baino gehiagotan esan dizut, Twitcheko iruzkin guztiak ez direla irakurri behar. Nik irakurtzen ditut, hemen dauzkat, irakurtzen ditut. Baina batzuk ez dituzte zentzurik, ordu, pasatzen dugu rengo kontura. Eta zein da horrengo kontura? iPhone 14 Pro eta iPhone 14 Max aurkeztu dituztera ere, Appleen insignia telefono berriak, 16 chip berriarekin, bla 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 bla. Zeratik jarretzen dugu. Dena den iPhone 14 Pro eta iPhone 14 Pro Max hauetan aurkeztu dute Dynamic Island deitzen den sistema edo informazioa erakusteko
modua, Appleen ez zutelako nahi bakarrik zulotxoa izatea, baizik eta zulotxo hori erabilgarria izatea. Hau egia da, Xiaomi duela 2 edo 3 urteia egiten duela, Xiaomi edo Samsung, ez dakit, berdin zaigu. Horrela izan da Appleko aurkezpena gutxi gora bera, Osea, eta gero jartzen ditugu bideojoko aurkezpenak eta badau jendea txatean ZZZ esaten. Pizkat neutral hasi naiz, baina egia da ez dela aurkezpen Apple, poneos las pilas. Oso ona izan. Nahiko. Gainera eske beste kontuetan Apple Watch Series 8 ez da diseinu horrela oso berria. 1.200 euro. Apple Watch SE, beste... 1.150 euro. Apple Watch SE izango da merkeena. Bedratxin 150 euro. 300 eurotan dagoela. Eta Apple Watch Ultra ja dira 1.000 eta piku euro. Esaten ari doztazu Apple Watch batek kostatzen dituela 300 euro, baina AirPods batzuek kostatutera 230 Bai, horrela. Konkretuki AirPods Pro biak baita ere aurkezpen honetan aurkeztu zituztenak. Esan nahi dizkiot lau gauza Appleri, baina ez dizkiot esango Borjari respetua dio dalako. Bueno, ikusi dugu iruzkin eta erreakzio hauek ikusita Appleko aurkezpena esela Z eta Z berriro. Bereziki ona izan. Beste kontu batzuetara sartuko gara, konkretuki, kasu honetan zibersekurtasunari buruzkoak, Uberrek azken asteetan zibererasoa jasan duela, eta litekena da milioika erabiltzaileen datu pertsonalak filtratu izana. Konkretuki, deitzen den profil handiko zibererasoa jasan du, The Washington Post egunkariaren arabera, erasotzaileak berak partekatu dituen irudiak argitaratu dituzte eta nahiko argi ikusten da enpresaren kanal pribatuetan sartuta zegoela. Komunikabide honen arabera, ziberdelitu gileak, ojo, Itz polita, Itz polita dauden artean. Ziberdelitu gileak Uberrek segurtasuna penagarritzat jodu, erasoa divertimenduz egin zuelako eta gaineratu du Uber osoaren iturburu kodea hilabete batzuen buruan iragaz dezakela. Nola egin du tiponek zibereraso hau? Profil handiko zibererasoa deitzen direnak, basikoki direktibo baten kontra joatea da ingenieritza sozialaren bitartez, bere pasaitza eskuratzeko. Boikot fiziko. Phishing bat bidaltza edo horrelako zerbait. Ez itxegin phishingen inguruan, Inigo, ez itxegin phishingen inguruan. Beste kontuetaz aparte, urratutako beste sistema batzuk, Uberren Amazon Web Service kontsola, Google Workspaceen posta elektronikoa administratzeko panela, Slack zerbitzaria eta VMware Exi makinak virtualak izan dira. Hau da, Itz politak baita. Sukalderaino heldu da, nahi duen hartu du, eta... Baina gaur egun oso errazadore egitea, azkenean zuzara zure ekoshowa sukaldean dekona. Bai, baina nire ekoshowa... Oso erraza da sukalderaino etxa. Zure ekoshowa hackeatu eta zuzenan sukaldean zauz. Baina sukaldea fizikoki. Bai, baina horrez dago eser interesgarri. Bueno, hori izan da, parte batetik gertatu den zibererasoa, baina... Bideojoko buruz hitz egiten ere, Grand Theft Auto 6aren 80 bideo lapurtu eta argitaratu dituzte. No me creo ni media. Bai, horrela izan da. Horrela izan da. Ezin do sinistu. Gainera, esango dizut, hainbat kasetari, hainbat komunikabideetan ziurtatu izan dute Rockstarekin, hau, en fin, gertatu den. Hor zuzendu barzaitut, eta muy alo basto. Izan ere, kontuan hartuko gozo bat. Rockstarrek izan aldau misa. Osea, Rockstarrek darama esaten GTA 5 dela nahikoa azken 8 urteetan. Orduen, Rockstarrek esan aldau misa, baina ezin naiz fidatu kasetariengatik
ezin naiz fidatu kazetarietaz barkatu, izan ere, eta emango dizut arrazoi bat nahikoa dela hori ziurtatzeko, duela oso gutxi, duela egun pare bat, 3 egun horrelako zerbait, edo aste bat, gehienez, atera zelako, hemen dekogun Antena 3, eta antzeko kazetariak, eta atera zituzten, Arma 3 bideojokoaren irudiak dela zerbait 2008koa 2012koa edo antzeko zerbait dira grafiko nahiko onak, baina ez dira hori badakigu pasaden denboraldian komentatu genuelako. Esango dizut nire iturria. Rockstar Games Twitterren argitaratu du mezu hau, deitu dutela A Message from Rockstar Games, eta itzulita esango dizut ze esan duten konkretuki. Duela gutxi gure sarean intrusio bat jasan dugu, baimenik gabeko eren bat legez kanpo sartu zen eta gure sistematik isilpeko informazioa deskargatu zuen. Urrengo Grand Theft Autoko fase oso goiztiarrean garatzeko materiala barne. Hor nahiko esan digute. Oraingoz ez dugu arro ikusten gure online zerbitzuak etetea, ez da epe luzerako eraginik ere gure egungo proiektuen garapene. Badakizu zergatik hori, ezta? Hauek izan dira Rockstaren hitz ofizial. Badakizu zergatik izan den hori, ezta? Zergatik. Oso erraz. Bada garapen oso early bat, tan basiko como aldatu guztia. Eta palante. Eta egia esan, badirudi dela lan oso handia, baina ez da. Denaren komentatu behar dugu, hau GTA Forum foro digitalean agertu dela, erabiltzaile batek hau ziurtatu duela, eun bideo deskargatu dituela, eta... Badakizu zer ingo dugun? Erakutsiko ditugu bideo horiek urrengo gaming roomean. Izan leike. Eta GTA 5-aren iturri kodeaz gain. Bideoek oraindik garatzen ari den joko bat erakusten dute, esan dugun bezala, baina jokoari buruzko zurrumur batzuk baieztatzen dute, ala nola Vice Cityn girotutako jokoa dela, eta lehen aldiz emakumezko protagonista bat aukeratu ahal izango dela. Beraz, GTAan... lehen aldiz? Uste dut bai, lehen aldiz? Lehen aldiz? Uste dut bai? Uste dut, ez nago ziur, ez ditu dago joko guztiak jokatu. Gure iturriak. Nortzuk dira gure iturriak. Gure iturriak. Uste dut ez dara lehen aldiz. Tipo honek, tipo YouTube hacker ez izena daukana, esan du, uste dut hemen, bai, ziurtatu du baita ere aurreko astean Uberren zerbitzariai egindako erasoen atzean dagoela. Orduan, tipo hau ez du bakarrik Rockstar eraso baizik eta Uberren erasoaren autorea dela ere esaten du. Orduan, tipo prodigioso bat. Mutiko honek ikusten hasi behar izan da, ointxe bertan, bizitza barra eta 6 estrella de búsqueda. Horrela da. Beste kontu kurioso bat komentatuko dugu ja berrien atala pizkat izteko titulol falta zaigu, titulol daukazu. Bai, nik dekot, zeuk ez dekozu baina nik badekot. Bai, beti bezala. Kasu honetan, berrien atala bukatzeko komentatuko dugu, Intelek Pentium eta Celeron marka mitekoak erabiltzeari barkatu. Utziko diola. Ia, 3 hamarkaden ondoren, bai Pentium bai Celeron marka mitikoak utziko dituzte, adierazi du Josh Newman Inteleko vicepresidentea. Bueno, azkenean 2 marka ezagunen ondorez Intel nomenklatura errazago baten alde egingo du. Josh esan duen bezala 2023tik bere gama prozesadore berriek Intel izena izango dute, Intel Processor punto, gegarri gabe. Hoiek izango dira bere prozesadoreak. Baina itxasue hiltzen. Celeron eta Pentium prozesadoreak itxasue hiltzen. Esan dau izena aldatuko diela. Baina ez dau esan sortzen utziko dituela. Itxasue hiltzen. A ver, Mesedes. Gama basuko prozesadoreak. Gama basuko prozesadoreak 10i3ak.
Gama askoz baxuagoko prozesadoreak ere behar dira gauza batzuetarako. Inigo Baina, bai, egia da, bere momentuan txarmandia izan zuen marka bat, Pentium, konkretuki 1983an sortutako marka. Proiektu bat zinan, Inigo! Bai. Proiektu bat zinan! Urte batez, bai. Marka hori alde batera ustea. Azkenean bere gama handiko prozesadioak izan zirenak, ja pizkat fama txarra dauzkatenak. Osa, mesedez, pasatu algara nomenklatura berrira eta hor geratu. Celeron, Pentium eta Core 2 Duo utzi hiltzen. Gaur egun gama basuko prozesadorak direz iruak eta direz oso merkeak, benetan. Ya está. Direz oso benetan. Ja hildu dituzte. Iruak gama basua, i5 gama ertaina, i7 nahi badozue bideo editatu eta 3D modeluak errenderizatu eta dena delakoa, eta i9 basarie fumao batzuk. Eta hasta ahí, o sea, ez dugu behar gehiagorik. Itxitzazu hiltzen jauek. De hecho, dato curioso, guztiok ezagutzen dugu Celeron, guztiok ezagutzen dugu Pentium, eta guztiok ezagutzen dugu Intel Core 2 Duo. Bai. Baina, lehen neban portatilak zeukan zentrino bat, asko zaharragoa dena. eta nire klaseko lagun batek deko table bat dela konvertiblea, baina da, Windowseko, baina da marka ez ezagun batena. Eta badak edo ze prozesadore dekon? Zin. Intel Atom. 1,4 GHz. Bueno. 1,4. Bi nukleo ez deko hyperthreading. Badakizu zer bai daukan hyperthreading programa honetan? Titulol. Titulol. Benetan uste dut gaur desordenean gaudela, titulol egitea berri gehiago komentatuko ditugun aldi berean, pizkat konfusa dela. Dena den, titulolen, normalean Borja hemen dagoena, aurkezten digu berri bat, ni suposatzen da ez dakidana, nire aserrea, barrea, ez dakigu zer gertatzen den titulorean konkretuki zorrarazteko, kasu honetan... Ea nola itzutzen doan Nikon. Barkatu, kasu honetan, Mikel Carmona gure ekoizlea hartu du titulola eta gaizka kontaktuko digu zer dagoen berri horretan. Ea nola itzutzen dodan nik hau, eta ea nola azaltzen dodan nik hau Inigo barrez hil baino lehen. Badakizu itzultzaile neuronala existitzen dela. Bai, baina itzultzaile neuronala ez dut erabili. Nire ahotsa urratzen ari dela ere badakizu, ezta? Ez dut ulertzen. Ba hori. Titulol. Vale. Erreparto robot bat, robot bat. Banaketa robot bat. Banaketa bai. Zehazki, zaitu ateratzen orain. Elikagai banaketa robot bat. Elikagai banaketa robot bat. Sartu da krimen escena batean Los Angelesen. Aha. Robot bat da autonomoa, logikoki. Bai. Robotak diren moduan. Eta, pasatu da, zuzenean erditik, tiroteo baten erditik. Aha. Hollywooden. Aha. Bai, baina ez pelikula bat grabatzen. Eskola baten... A ber, esan nahi dut, tiroteo eskola estatu batuak. Hain zaila ez da. Hori nahiko normala da. Sartu da erditik, zuzenean. Badeko gu horrekaz. Nik uste dut, honek ja esaten dobala, zuzenean guztia. Baina ze gehiago hartakutu da. Hau da, bala bat jaso du, puskatu da, janaria tiroteo horren norbaitentzako zen, edo alako zen bai. Badau bideo bat, eta da nahiko barregarria, esan ikusten dozu robota zuzenean pasatzen aurretik, eta entzuten dituzu tiroak, eta entzuten dituzu oioak, eta da robota hori biltzen oso lasai. Baita be, esan behar datzut gauza oso garrantzitsu bat, eta da pertsona batek logikoki grabatu dagoela, eta nahi galtzen dut, ze zauz egiten, hau grabatzen, eta ez polizia deitzen, osea, mesedez, dau tiroteo bat, badirez estatu batuak berdin jat, osea, tiroteo, mesedez, jende horrek neuronak ditu, Inigo, benetan.
behar dute hyperthreading gaiek baita be, uste dut nik. En fin. Osea, ez dekote nuklo Hori zen berri guztia, elikai banaketa errobot bat tirote batean sartu dela. Dirudinez bai, izan ere, badago gauza polita kasu honetan, eta da, errobota saiatzen ari zela sartzen zenara. Osea, ez zain pasatzen zela albotik, baizik eta saiatzen ari zela sartzen. Eta zona kordonatua zegonez, ezin zen pasatu. Eta zegoen, pegatzen zintaren kontra denbora guztian, jotzen bere burua, zintaren kontra, eta kamerografo batek zabaldu zion pasatzeko, modo nidea, eta sartu zen, ustut eskolan sartu zala, tal cual, osea, campuserantz, porque sí. Borja, hor Twitchen jarraitzen baduzu, esatungo dizut, zure titulolak askoz hobeagoak. A ber, ez do gehiagin prestatu, esan behar da, bai, baina... Atxeden momentu bat hartuko dugu, eta segundu batzutan bideojokei buruz hitz egitera pasatuko gara. Sarean zehar. Esan bezala bideojoki buruz hitz egingo dugu sintonia honekin, konkretuki gaming roomeko sintoniarekin. Komentatzeko, udan zehar egon diren aurkezpenak, sintonia honek berak bakarrik hitz egiten dau. Osea, ez dau behar gehiagorik. Horreia da, baina sintoniaz aparte, edukiari buruz hitz egiten, bideojokoen munduan azken asteetan udan zehar, bideojoko viral bat izan dugu, izan zela Cult of the Lamb. Pare bat, baina izatez bai. Gehiena izan da izan da Cult of the Lamb. Zeri buruzkoa da bideojoko hau? Beitu, nik izan neban sortea, probatu nebalako ekainean, izan genuen Steam Next Fest. Steam Next Fest ez badakizue da, hori, feria bat, edo, non bideojokoak aurkezten diren, gehienetan direz betak, eta gehienetan indie bideojokoen inguruan, orduan niri gustatu zitzaidan pila bat, eta probatu nituen istuit izan zirela 11-12 joko aste batean, dela festak dauan durazioa. Eta Cult of the Lamb izan zanaietako bat, azken batean Cult of the Lamb mendeko guna, da roguelite bat, eta dau, hori bai, oso garrantzitsua, esan dezagun kulto, zehazki, baten gestioagaz batena. Hau da, orokorrean roguelite batean, guk dekoguna da mazmorra batera sartu, hil behar dituzunak hil, lortu behar dituzunak lortu, eta etxera botatu, eta beste mazmorra batera sartu, ez da gehiagorik. Baina kasu enten dekoguna da gestionatu behar dugula gure kultua. Orduen, zer zailtasun deko, kasu honetan jokonek, egin behar dugula pizka bat, balantzan jarri, hori mazmoretara jutena, eta baita be, kultua gestionatzena. Azken batean, ezin dozu bata bakarrik utzi eta bestearekin joan, izango zela logikoa roguelite bat bilatzen duten entzat, roguelite soil bat bilatzen baduzue, ez jokatu, joko hau, ez aizuerako gustatuko. Esan behar dizut gauza bat, bideojokoaren informazioa bilatuz, bere asalpena Steamen, zoragarria da, esaten du Cult of the Lambek bildotz baten paperean sartzen ditu jokalariak, bildotz hori esesan batek suntzitzerik salbatua, bere zorra ordaindu behar du, bere izenean jarraitzeele leialen talde bat eraikiz. Hori da kultua. Ojo. Hori da zehazki. Claro, erderaz irakurtzen baduzue, dekozuez, hitz oso politak, omioso antzekoak, omioso hitza dekogu hemendik, dekogu aniquilazion, dekogu deuda, orduen... Omioso sandot, ez da? Ominoso, barkatu. Ez que ez dut inoiz entzun, hori da precisamente... Euskera ez dugu manaiatzen, ez dugu ezer manaiatzen. A partir dara, ufemen katala. Ez dut uste. Baina gauza da bai, azkenan, roguelite soil bat bilatzen baduzue, ez jokatu jokonetara. Eta gestioa soil bilatzen baduzue, ez jokatu jokonetara. Azken batean, hau da, mezkla perfecto, hau da nahaste
osoa, nahikoa eta beharrezkoa baita be. Osea, ez da oraindik, gaur egunik ezagutzen dodanik, ez da horrelako bideojoko bat sortu inoiz. Eta badau jende asko estresatzen dana, baraz horregatik zehazki. Osea, egin barrotzue, azkenan da, balantzan jarri. Eta mazmoretan ematen dozuten denboraren ekibalentzia, ze izatez ez da denbora berdina, azken batean gestio bideokoetan denbora askoz gehiago ematen da, ematen dozuen denboraren ekibalentzia ere eman behar izango dozue gestioan lan egiten. Baina, benetan, osea, lan egiten badozue bietan, eta ondo eramaten badituzue, eta, hori, lortzen badozue, kulto polita izatea, eta mazmorra asko aurrera pasatzea, eta benetan era logiko batean aurrera eramatea, izango duzu esperientzia oso polit bat, azte horretzen dizut, hasieratik. Zeni probatu neban beta izan zen impresionantea, eta biokoa da asko zobea. Udan zehar ere izan ditugu aurkezpenak, adibidez Gamescom ekitaldian interesgarriena izan zen Opening Night Live hori. Eta decir nahiko XD. Haien artean, uste dut meme handiena izan zen Goat Simulator 3. Eta oso handia. Azken batean, entzuten ari bazarie hau diferituan, junal zarie Gaming Roomen Twitterrera, ikustera klip onenetako bat atera duguna Gaming Room 0,51 programatik. Osea, izan da brutal. Goat Simulator 3. Gauza da, ziur nago, baina ziur noizbait entzun duzuela gutxienez Goat Simulatorren inguruan hitz egiten. Baina entzun duzu bigarren entregaren inguruan zerbait? Ez. Zergatik ez, Inigo? Ez dalako existitzen. Oso ondo. Goat Simulator izatez da memea. Osea, da memea bideojoko eginda. Horretaz aparte, Gamescom honetan aurkeztu den artean nabarmenetariko bat edo bi, gehien? Ba izatez, jende asko nabarmentzen eban Dead Island 2, izan zen azken batean, eta aurkezpen guztietan gertatzen den berdin, Dead Island 2 izan zen asko espero zuten bigarren entrega bideokoarena, hau izan da pizka bat GTA 5 eta 6 artean bezalakoa. Osa, jendak espero eban Dead Island 2, baina pila bat, baina jendak ja astuta eban. Zan ere, pasatu dira nahiko urte Dead Island bat aurkeztu zenetik, eta jendari gustatu zitzaion pila bat. Eta Dead Island 2, gutxienez aurkeztu denaren gatik, jendari gustatuko zaio gero eta gehiago. Osea, Dead Island bat baino gehiago, eta ezagutzen ez dutenentzat izango da perfektua, hori generoa sartzeko. Orduan, hau izan zen azken aurkezpena, logikoki garrantzia izan bardu, baina meme bezala aipatuko dudaz, alde batetik, mini Pokemon kotxea, aurkeztu dalako Pokemonen inguruan doan mini kotxea, eta baita be High on Life, dela Rick eta Mortinen bideoko, eta dirudi dagoela oso ondo eginda. Eta gero beste aldetik bideoko on bezala de Callisto Protocol mentzionatu dugu pila bat alditan eta merezi dau. Metal Hellsinger erabazi ebala sari bat eta atera dela duela aste bat utxora bera. Eta baita be aipatu nahiko neban Lies of P. Eta esango duzue, zergatik, azkena Lies of P kasu enten da Souls-like bat, baina Pinotxoren historiaren inguruan. Osea, hartu dabe, egin zuten fumada bera Alice in Wonderland bideojokoarekin, dela, hori, Alicia en el País de las Maravillas-en bideojokoa, baina eginda estilo oso gore eta oso arraro bategaz, eta Xbox 360aren zati izan zan, osea, imaginatu dituen urteak. Eta lan dabe, ikusten da hori, superpixelao eta antzekoa, delako den kontsola, baina berdin jat, osea, merezi dau pila bat pena, eta kasuetan dekogu, bigarren fumada dala Lies of P. Nik espero pila bat bideokonen inguruan, eta espero dut oso decepcionantea ez izatea. Una bada ja, nahiko, osea, izan dodaz Cult of the Lamb izan dela precioso, eta baita Metal Hellsinger nagoan jokatzen dela baita be precioso. Eta orkestu dira gozak potentzial oso handia dutena. Nik esango neban, uda hau, izan dela pasadan urteko baino hobea, asko hobea. Baita ere enpresa handiek egin dutelako haien aurkezpenak, uste dute State of Play duela bi aste dorrako zerbait egin zela. Baina ezin izan eban ikusi. Ez dut nik ez da asko ikusi. Nintendo Direct bat ere izan dugu azken asteetan, eta Nintendo Directean, basikoki, joku bat aurkeztu zuten interesgarria izan zela. Breath of the Wild B. Kasu honetan ditu dutena Tears of the Kingdom. Breath of the Wild B.
Zeldaren edizio berria, ze dauka konkretuki berria bideojoko hau? Ez dakigu. Hori da zehazki dekogun broma osoa. Osea, jende guztiak dau, egon da itxaroten Silksong eta Breath of the Wild bi. Eta genoen Silksong son los padres, hori, memea, erderazkoa, Silksong gurasoak dira, gauza da, azkenan ez zirela izan, martxo honetan izan dugulako aurkezpen bat, non aurkeztu dan, eta, ez dakit izan zen martxoan, ez ustut izan zen ekainean. Izan zen ekainean aurkeztu zara Silksong, eta bideoa hortik dago YouTubeen, entzunal nauzueni, oiuka egiten, eta esango zue, gaizka, normala da, gehiago, are gehiago. Baina, Breath of the Wild birekin gertatzen zen berdina. Aurkeztu zen duela urte bat, 2 urte izan daiteke, aurkeztu zen 2 segundu kortometraje edo, eta hangeratu zen, eta orain jaso dugu benetan trailer bat, jaso dugu gameplay atal bat gainera, eta jaso ditugu hainbat gauza, eta jendea hasi da oiuka egiten, baina lehen segundutik. Ikusi dituzte, ez dakit zergatik, ikusi dute frame bat, non ikusten zan, horrela orkestu dute, non orkesten zan, nola esaten dozu Inigo, pareta egipzio baten antzekoa, grabado egipzioak dituen pareta bat, eta nik ikusi neban, 3. framean mendo agertzen zela, hori duende hau Breath of the Wilden agertzen dena, dituera Belarri oso luzeak, eta esan neban, hau da Breath of the Wild bi. Baina jendeak ikusi lleban lehenengo framean, eta ez dakit nola. Eta, gero ja, agertzen danean Link, guztio dakigu, dara Zelda. Bueno, beste aurkezpen bat ere egon zen enpresa handi batena, Ubisoft. Zeta. Horrekin bukatuko dugu bideojoki buruzko atal hau. Eta KFC-ren ordenagailua. Baina KFC-ren ordenagailuari buruz eta beste gauza batzuei buruz entzuteko Gaming Room daukazue. Gaming Room bueltan dauela bere 51. edizioarekin. Laugarren denboraldia. ¡Vámonos! Online dagoela podcast plataforma guztietan eta YouTubeen ere hor ikusgai daukazuela. Zelan estreinaldia, gaizka? Esan behar dut Joserekin oso ondo joan da guztia, eta oso posik nago bera hemen eukiterekin. Gainera, Josek utzi digu klip oso politak, eta Josek ez dago euskera ulertzen, baina hemendik eskerrik asko, benetan, etortzatik denboraldi honetara. Eta gurekin ukiko dugu denboraldi osoan, así que... Pinta hona dauka. Pinta hona dauka eta etorri entzutera. Benetan, barre asko gengo duzue eta asko gustatuko jotzue. Daukazue Gaming Room, 2 astetan behin bideojokei buruz entzuteko. Ostiraletan, arratsaldeko 6etan, plataforma honetan. Bai, hori da, eta baita ere podcast jasotzaile guztietan. Gera zaitez, gaizka azken minutuetan programaia bukatzear dagoelako. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Onaino aldu da sarean zehar 351. edizio hau, 13. denboraldiaren hasiera, printzipioz gaizkak hormonarekin ez duguna partedikatuko, baina programa hau bai behar izan delako, hemen izan dugu berrien atalan, eta baita ere bere bideojoken atalan, eskerrik asko gaizka. Hemen ikusi nahi ban hause berriz, zabaldu aldaketa promozio bat en change.org. Ez dut uste hori gertatuko denik. Baita ere eskerrik asko Mikel Carmonari ekoizpen eta berrikuspen tekniko lanetan egoteagatik, eta baita ere irratietan gure emisioa posible egiten duten ekoizpen eta teknikari taldei. Beti bezala, gure webgunea sareanzehar.eus aldaketak izango dituet, aldaketak izango dituela Euskadi Digitaleko webgunean integratuko
garelako eta gure eduki guztiak hor Euskal Digitaleko webgunean egongo direlako, baita ere Bilboiriako webunean gaude, orduan bi atal hoietan edo bi leio hoietan egongo gara entzungai, baina baita beste plataforma guztietan, hau da podcast plataforma guztietan presente jarraituko dugu, eta gure programa guztiak hor izango dituzue. Eta uste dut, ezer gehiago, bi aste barru, sarean zehar gehiago, eskerrik asko entzuteagatik, eta hurrengora arte, aio!